Txorienetarrok, eguazten hon, eta ongi etorriak gure etxera, eta badakizue gaurkoa da, denboraldi honetako azken tradizionalen eguna, eta ni, Bizkaia aldera jun naiz, eta bertan badauko horrelako, bagian munduko saltza oberenetakoa. Beti etxeraka, eta bizkaitar saltzan zer prestatuko ditut? Txerriankak, ero ministroan eskuak, ero ditu nahi duzuen moduan. Errezeta tradizionala, erreza esan dezagun, gainera, gaur ingon saltza bizkaitarra ingo du, baina egosteko erabiliko duan urarekin, saltza tradizionalere egin alduzue, orduan, misterio gehiegi ez daukan, eta jende askori gustatzen zaion errezeta, osasuntxua, gaur hemen, txorienen, lehen errezeta bezala. Bigarrena, Arbintz? Bigarrena errezeta tradizionala da, bai, eta nongoa enuke jakingo esaten, baino bai hemen ingurukoa dela. Euskal Herrian asko kontsumitzen dan kombinazio bat da, Burgosen, Rioja, hemen inguruan ez da, eta da, odolkia sagarrarekin. Kombinazioi, badakizu beti funtzionatzen dut, sagarrak ematen dio gozoikutu hori, azido puntutxoa eta odolkiarekin oso ondo kombinatzen du. Eta nola egingo duten, hemen badakizu beti zerbait bizia egiten dugula, zerbait bitxia, eta kasu honetan egingo dut poltsatxo batzuk. Filo pasta batekin egingo dutena da, nahasketa hori barruan sartu, era oso azkarrean, errezean, eta momentutxo batean egiten dana beraz. Ez galdu bigarren errezeta, baino lehen da bizi, guazen hastea lehenengoarekin. Ikusten zuek, gaurkoan txerri kontua dauzkagu txorienen, txerri hankak, odolkiak ere txerriak handik ateatzen ditugu, eta lehen errezeta horrela doa. Lehen bizi bizkaitar saltza egingo dugu, horretarako tipulak baratxuria txikitu eta erreosten jarriko ditugu, urdaiazpiko ezurrarekin, zagarrarekin, piperminarekin eta sopako ogiarekin batera. Bien bitartean txerriankak egosiko ditugu, horretako oliotan gorritu, jarraian porrua baratxuria, tipula eta piperbeltzale batzuk gehitu, ardotxuriarekin busti eta hau murrizten denean saldarekin estali eta utzi egosten pare bat orduz. Atera txerriankak, ezurrak kendu, irinetik arrautzatik pasa eta fregitu. Bizkaitar saltzarekin jarraituz, piper txorizeroak lau aldiz ur irakinetatik pasa, gero gehitu gure tipulari, txerrianken saldarekin busti, birrindu, iragazi eta txerrianka bertan sartu ondoren, irakinaldi bat eman eta zerbitzatu. Beraz, denbora gehien ematen dioana nire etxean da, bizkaitar saltza jartzea. Horretarako, normalean nik tipula gorria gurera heltzen dut, ez dut aurkitu orduan morea jarriko dut, eta ero erdia morea jartzen dut, eta ero erdia txuria. Hau txikitu goitut, eta beti urdaiazpikoaren ezurra, urdaiazpiko izaten mezu eta kanpoko koipe hori ere, barrura botako dugu, gero pipermin punta bat, pikante puntutxu bat, ondo etortzeko zaiolako honi, eta gero sopako ogia. Horrekin goitu dana da oin. Hemen berotzen jarriko ditut eta kipula gehitzen jungo naiz. Sekula, ez dara emana da, tomate saltza. Bizkaitar saltzak, bai, ez dara eman. Hemen, Gipuzkoar badaukat onduan, eta hainbat errezetetan, Gipuzkoarra badaukat ohitura, tomatea botatzeko. Guk, ostalaitz eskolan ikasi genuen, Bizkaitar saltza faltsua. Eta horrez eraman, piper txorizeroak, kipula eta tomate pixka bat. Baina, Bizkaitar saltza bestela, benetan, tomaterik ez dara eman ezerrez, eta gero daukan zaporeko oso hori zer nundi lortzen du? Kolorea piper txorizeroak ematen dio. Eta zaporeko osoa erabiltzen duen kipula guztia. Hori esan da, mesedez, ez bota tomate. Ondo. Mendeetan zehar badakigu txerriaren atal guztiak jan ditugula, ezta? Eta, gazteleraz esaten denez bezalaxe, txerritikan ibilera eta dena jaten dela, ezta? Gaurkoan txerriankak jango ditugu, txerrianka jateko aukera anitz pioa ditugu, era ezberdin askotara jan daitezke. Kasu honetan bizkaitar erara, nik gero errezetak bilatzen eta horrela egon naiz, eta zuk zure etxera pasaduzu erratza, nirea pasako dut, eta aurkitu dut errezeta bat Tolosa erara dana. Ezautzen dezu hori? Hori da Tolosako babarrunarekin egindako txerriankak. Hor gero egiten da... Egosi iten dituzu babarrunarekin batera? Bai. Eta ez nuen ezautzen, eta errezetak bilatzen eta horrela, eta Tolosa erara, eta ostra, ikusi dut, bilatu dut, eta Tolosako babarrunarekin egindako errezeta bada. Gero badago beste errezeta bat, oso kuriosoa iruditu zaitena, eta, errezeta baino gehiago, kondaira, badauke horrek
atzetikan historia oso interesgarri bat, da Sainte Menholderara edo horrelako zerbait frantsesez, frantziarra da erzeta hau, eta, bueno, gixatu bat da, non barazkiekin eta horrela saltsa bat egiten dan, gero gurinarekin, normalean ziapearekin igurtzen da, eta azkenik ogi birrinduarekin pasatzen da, eta gero labean sartzen da. Orduan da, errezeta nahiko bitxia, berezia, baina nahi gustatzen zaitena, kasu honetan da, kondaira. Ze badauke, kondaira oso bitxi bat. Monarkiarekin lotuta, hori da, ezagutzen duzu. Bueno, hemen, junbiarria urte asko atzera, hau da, iraultza frantsesera, bazegoen errege oso ezagun bat. Eta, bueno, iraultza frantsesetik bera iesean zion. Eta iesean zion bitartean, gosearekin edo horrela zioela eta jatetxe batian geratzen zen. Nik oso jatuna zala, eta ondo jatea asko gustatzen zitzaiola. Asko, baina gero horrek kontran egin zion, ze geratu zen. Jatetxe batian, norbaitek errekonozitu egin zion, ezagutu egin zion, eta esan ditu, hau hemen dagoela horrela. Eta atxilotu egin zuten, eta hortik gutxira, exekutatu egin zuten, beraz, errezetaren izena eta errezeta tradizional hau Frantzian oso ezagun egin zen kondaira honen bitartez. Horrezetan gaina, famatu azilea, ez da herri izan, izen ez zait etortzen, baina herri hortateko txerriankak oso famatu azilea, eta, erregea iesian zioanean hortik pasa, eta zazun, nik hau probatu gabe, inez geratuko. Eta ezan geratu, baina, gero... azkenak izan ziren. Gero gillotina ekarri zion horrek, eta, txerrianka batzui horregatik, nik, esate dute, batzut, hosteleritza munduan dela, munduko txerrianka errezeta ezagunena, baina historia honekin lotuta doana, da gaina boiurra behi botatzen zaio, eta holako, niko, errezeta bitxia da, baina, historia batez ere, bitxiagoa. Hemen, kipula bota ditu, nik errege zagarra pusketa bat ero botatzen dio, batzuk azukrea botatzen diote, kipula gozoa emango dio, zagarrak ere gozoa emango dio, hemen zagarra zido bat ez hartu. Baratxuriak, eta gero loditzeko nik beti ogia erabiltzen du. Sopako ogia edozein ogi daukazuena, eta etxean norbait badaukazue zeliakoa dena arroza. Bota egizu eskukada bat arroz, pixka bota, eta horrek ere loditu digu. Orduan, magolako aukera ezberdina dauzkazue. Nik ogia sartuko dira. Gaurkoan esan dugu, txerriankak erabiliko ditugu, baina, kozinatzen dugunean eta horrela, badaude beste hanka batzuk kozinatu daitezkenak. Adibidez, arkume hanka ere kozinatu daiteke, hauek aldiz txikiagoak dira, delikatugoak, eta, beste errezeta berezi batzuk egin daitezkenak. Ondoren, txalaren hankak ere erabili daitezke kozinatzeko. Hau, normalean, igual, tripakiekin eta horrelako gixatuekin nahazten da, beste bizitasun bat ematen diotelako. Gero ere, saltxak edo loditzeko edo salda berezi batzuk egiteko ere erabili daiteke, adibidez Mexikon eta horrela beraien saldak egiteko erabiltzen dute asko txalaren hankak, eta ondoren oiaskoaren hankak berez horrela deitzen ez direna, ez dira hankak, baina gastronomia munduan edo kozinatzen gaudenean horrela deitu genezake, eta kasu hauetan ere, pixka bat saldei eta horrela zapore gehiago emateko, tekstura ematen dute, ze kolagenoa daukate hauek. Pila. Jendean nik hemen, ni badauzka lagunak, oraindik oiaskoa arategietan da juten mazate, osorik eta hankak hartu eta jatekoa dira, gelatinosoak. Oso gelatinosoa dira, eta nik azkenengoz jan nituanean, Ego Afrikan egon ginenean, han kalean postu pilo bat zeuden, holan txingarra eta izate zutela, eta han tipikoa zen oiaskoan, hori hankak, atzazalakin da, danakin, eta hori jatia. Eta nik azkenengoz... Kenden barko zaizki jateko? Ez die jaten. Hor gatzen dira, jane eskuekin jateko zerbait da, eta esan oso gelatinosoa. Oso. Beraz, igual galdetuko zarete, txian edo, kolagenoa esaten dugunean, galdetuko zarete, zer da kolagenoa ze? Zerbait gelatinosoa eta horrela entzun dezuen noizbait, da sustantzia bat, gorputza berak sortzen duen,
Bai. Eta balio du asko, hau da, azala, tendoiak, kartilagoak eta horrela, sortzen duen proteina bat da, bale? Orduan, oso garrantzitsua izaten da, gure azala behar den moduan mantentzeko, hau da, hidratatuta mantentzeko, zimurdurarik gabe, kolagenoa kontsumitzea oso garrantzitsua, beraz. Gure, kasu honetan, txerri hankak kolageno asko dutenez, gure dietan behintzat egon behar dute, bale? Ez gara pasako egun guztia noski txerri hanka jaten, baina, bueno, noiz behinka edo dieta orekatu batean txerri hankak sartzea oso ondo dator horrexegatik, kolagenoa daukatelako, eta, bueno, kolagenoak laguntzen du, hori azal, leunagoa izaten. Orduan, hau da, nik hemendik atatzen duan ura arpegian ematen ba, naiz? Xumorrak eta fuera denak. Ez da horrela. Galdetzen dut. Kontsumitu behar da, honek azkenek kolagenoak egiten duna da. Jani behar da, arpegian ematestu balio. Hori da. Baina, kantitatea beti, kontu zibili behar da, ze badakigu, txerrian ez daukate kolagenoa bakar, baizik eta gero beste koipe batzuk eta horrela badaukate. Baina, koipe gutxi daukate, Osa, txerriankak oso koipe gutxi daukate, eta oso interesgarria den zerbait da, Bai. Bueno, txerriankak, garrantzitsua, haragi gehiago zeina daukate, aurreko bi hankak atzekoak baino. Oie, xamurrauak eta haragi gehiago dauzkate. Beti, bueno, gaur egun nahiko oso garbi saltzen dituzte, baina nik ohitura daukat, sopleteen batera izaten bauzu ero, etxean sua ero, hortik iletxoren batero egoten bada, hori erretzeko. Honi, zeingo diogu, gorritu ingo ditu hemen oliotan lehengo, zu bizian, kontuz, salto egiten du eta errederuak horrenak ez dira honak, eta gero, ardotxuria botako du, beltza ere botaldio zuen izan ez gero, eta gero, porru bat, tipula bat, eta baratxuria buru oso bat. Sartuko dugu hemen, lapiko azkarrean 40 bat minutu ero izango dira, lapiko normalean 2 ordu terdi, june ikusten nola doan, tapa jarrita, eta gero, hemen ateratzen den ura, hemengo urarekin, hau xuberoako trukoa zen, hau ura erabiltzen zuen saltza eta egosteko hauek txalmasaiak, hilariok. Eta beraien trukua hori izan. Gero, nigoratzen naiz, inoiz jan baitu zuango xuberoako txalmasaiak oso kriston dirdira zeukaten oso saltza gelatinosoa, eta zan, erabiltzen zuelako, txerrianka beti zeuden xuberoan, eta xuberoako txerrianken ura hori egosketakoak gero erabiltzen zuen egiteko. Eta niko horatzen naiz, bakizu zenbate ezur dauzkan hankabakoitzak? Zenbat. 28. Zenbatzen ibilitzen ginen. Eta danak atea berrik ezu? Bai. Erdi bakoitzak 14 dauzka. Orduan, karo, bate hon bat utzi ezkero. Eta imaginatu bezero batek, ezur bat argitzen zuela. Orduan, oitxura geneukan, ari gineak erdiak hartu, eta hartu duela 14. Jazta, ziur danak endu ditugula. Bai, 14. 14 hemen, guztira, 28. Bera badakite etxean, garbitzen bali bat kontatu, banan bana, 14 arte erdiateatzeko, enekin guk, noiz behinka edo egiten gendun, adibidez unibertsitatean eta horrela, eta egiten genduna izaten zen lasaina moduko bat. Egiten gendun, bai hankekin, bai muturrekin, belarriekin, egiten gendun hor kriston, hore gelatinosoa bezala, eta horrekin egiten gendun, egiten gendun lasaina moduko bat, goxoa gelitzen zana, eta bai horretako batzen ditzen. Enekin garai horretan bintzen zenbat ez urzitun ezaguk iten genduna zan, danak kendu, eta ondo bilatu, danak garbi edoteko. Guk, azkenean gaur ingo dituguna da, gero denak kendu, forma mantenduz, arrautzetik eta, irinetik eta arrautzetik pasata, frigitu. Baina, badago jente bat, nire amari hori dema diot, akatinten hau. Nire amari gustatzen zaio, ezurretan, eta dago jende bat gustatzen zaiola, hor txupatzen ibiltzea, eta hori, hau da, fina aldera. Dauke tekstura oso berezia, ez? Horrek, hankak dauke bai ezurra, azala, kartilagoa, haragia, dana dauke, eta gila da, kartilagoak daukela tekstura oso berezia, da, kozken behar duzu, eta edo pilo bat gustatzen zaizu, zer da oso berezia, edo gorroto duzu, Bai. Horrerdian jende gutxi eratzen da. Bueno, Bizkaitar saltzea hemen alde batera utzi dut, tapa jarri, eta esan dakoa, 2 ordu usten baduzu hau poliki erregosten zu motelean, ordu bat ustea baino hobe, bale? Eta gero, oin jungo naiz, hau, egosten jartzen duenean, pipertxorizeroak
zer egiten dugu, nik hemen behin baino gehiagotan indu txorienen, azkar hidratatu momentuan, hau da, nahi izan ezkero, 2 ordu lehenago urrotzetan o urrepeletan utzi, eta gero hidratatua izango nituzke, egun jatetxean ite genuen, 4 urra aldaketa egiten genion. Urrotzetik hasi, irakinaldi bat ematu zuenean, iragazi urrotza berriro, 4 urra aldaketa horrekin egiten duguna da, rehidratatu azkar, eta gero prest dauzkagu erabiltzen. Baina aurrena, hauek gorritu 2 aldeetatik, eta gero jungo naiz, botako izkiot, baratxuri atala, burua, tipula eta porrua. Bueno, lehen komentatu dizuet, azalak ze garrantzi duen kolagenoa dastatzea, azala fin bat izateko, orduan, komentatuko dizuet ze elikagaiekin laguntzen duzuen azala geroz eta hobeto mantantzen. Ze elikagaiak ere badaukate bere funtzioa, elikagai bakoitza funtzioa dauke, gure gorputzari laguntzeko. Orduan, dieta orekatu batek esan nahi dut danatatikan jateak, horrek, azkenen, lurrazala sendo hidratatutan eta elastiko mantentzea laguntzen du. Gero, nutrienten gabeziak aldiz, alderantziz gertatzen da, ezta? Lehortasuna eta zahartze goiztiarra eragin dezake. Egia da, pertsona bakoitzean erabatia edo bestera eragin dezakeela. Hemen badaude vitamina batzuk horretan laguntzen dutenak. Adibidez, A vitaminak zelulen berriztapenan laguntzen du. Gero, E vitaminaren kasuan kalte oksidatiboak babesten ditu. Eta C vitaminak, adibidez, kolagenoa sortzea laguntzen du. Beraz, honen laguntzan, vitamina hauek hartzen balin baditu gure larruazalari laguntzen dio hobeto mantentzen eta zahartze goiztiar hori horri eragiten dio eta laguntzen diola eta garrantzitsua dela dieta orekatu bat mantentzen, ezta? Gero horre ere, tabakoa, alkoholak eta olako gauza seguro laguntzarik ez dutela ematen, eta betikoa. Badaude kontrako elikagaiak noski, justu egiten dutena dela, kontrakoa, adibidez, azukrea eta ultraprozesatua... Zuko hori zindu zuen, azukrea nola esango zu, Armin, zertaz bizi zara zu? Zure produktu guztiek zer daukate? Azukrea. Neurrian. Dana neurrian esaten ari dela, baina egia da, adibidez, gero alkohola eta horrela dastatzeak ze dakartzen du, deshidratazioa. Orduan badaude elikagai batzuk laguntzen dutena eta bestiak aliz kontran egiten dutenak. Kontua da gure txerrian kataneti daukatela. Barazkia sartu dizkegu, proteina, kolagenoa, ardoa sartuko dugu. Lasai, murriztu ingo dugu, alkohol guztia murriztuko dugu. Baina egia da murriztu egiten dela, lurrondo egiten da, kasu honetan, lurron guztia atera egiten da, eta ez dagoela inongo arazorik. Eta honek irakin bitartean, lurrundadin, gero ura botako diot, urberua jarriko dut, bien bitartean zingo ditut. Nire txorizo piperrak, hauek etxean zintzili dauzkat, hauek ingo ditu dena da, hasiak kendu, eta esan dakoa. Ingo dituguna da, 4 uretan, hemen, hidratatu, orduan. Kendu hasiak, holan, golpetxo batzuk eman gero, tas, danak ateratzeko ondo, eta niri gero, hemen behin bainoetan bizkaitar saltza ikusi dazu egiten, nik ez diot gero haragia hartu eta hidratatuta dagoenean botatzen saltzara. Nik egiten duena, Zuzenian sartu. Azala eta guztiarekin hori bai, gero iragazi behar da, iragazki finetik hori egiten baduzue. Hemen hau. Iragazki finetik. Txinotik egiten baduzue, kanpoko azal lehor honen pusketak izango dituzue, eta hori ez da atsegina. Beti ondo birrindu. Hori egiten baduzue. Eta bestela, hori esan dagoa hidratatuta dagoenean haragiatara, saltzara bota, eta orduan ez dago zetan iragazi behar. Eta gaina gaurkoa protagonista txerria danez, badaude jatetxe batzuk, txerria beraien espezialitatea da, adibidez, Iriarten, ez da? Beraztegi aldea joan ezkero, berrobin geratzen balen bazate, bertako jatetxean, egiten dena da, txerrikumea labian, hau da, azala eta horrela kriston kurruskari geratzen dana, barru aldean mamitxu geratzen dana, eta nik behintzat dastatu duten txerrikumerik goxuena antxe izan da. Txerriak azten dituzte baserrian, eraz, badago hor gaina, kontatu diraten direla, txerri gehiago berrobin pertsona, baina egia da pertsona jende asko ez da biziko berrobin, ez? Egia da ez dira asko bizi,
baina txerrikume pilo bat azten dituzte, oraindik mantentzen dituzte, eta egia da, ez, bali mazarete joan, mintza joan bazarete, ze amarrekoak egiten dituzte. Nik uste txorienen izan ziren, da bedein txerrikumea dastatzeko aukera izan genuen. Nik ez da, horrek kanporako ere ez dute saltzen ero... Baliteke, edo beste jatetxentzako eta horrela, nik uste dut saltzen dituztela. Ez dituztela bakarrik beraientzako egiten, baizik eta jende gehioren artean eta horrela banatzen dituztela. Gabon batzuetan egin nuen txerrikumeak badauko horrelako egurrezko labe bat, eta txerrikumea etxean egin nuen, eta utza egin nuen, ze ardoa botanion, ardo txuria. Eta txerrikumeak ez du behar zer. Txerrikumeak janin zion zaporea. Ez zeon gero goxua. Ez, egosi ez, ura bota behar zaio, ur pixka, baina ura ez ardoa. Nik ardoa botaz nion eta zapore gehiegi eman zion. Zapore oso goxua zeon, xamurra, kanpotik kurruzkari, baina zapore aldetik, hurrengoan probatu behar du berri egiten da... Kalidadezko txerrikume bat balin bada edo ez dula behar zardorik edo egia da batzuk beste batzuk botatzen diote adibidez garagardoa, saitxa... Bueno, egia da kalidadezkoa balin bada, goxoa balin bada eta nahi balin bada zuen mantendu txerrikume horren zapore guztia, egia da ez dula gauza asko behar, gaz pixkatxo bat, labian sartu, kuruskarik editzeko kanpotikan, barutikan mamitsu eta listo. Bueno, ni turko bat erakutziko dizuek gaur, piper beltzaleak ez ditut hemen jarri, baina hartzen duzu holan, eta piper beltzaleak hemen barruan egoten dira, ze gauzak, holako, egunean lagun bat hartu zen, katxarro hori nola funtzionatzen, zer dauka, barruan hautzean, ez, barruan dode bolak, eta honek pirrindu egiten du, eta txantzetan nahi zara, ez, nik uste nuen, hartzen zen nuela, piper hautza potean saltzen dutena hautzian, sartu hor, eta hemendik atera itzen zala ez da deri. Baina hori gainera, geroz eta gehiago estutzen bali madezu, geroz eta birrinduago ateratzen da, eta finagoa, ez da? Hauzen balzue gutxiago, pusketa lodixauak, eta estutzen balzu, hori goitikan lortu dezakezue. Bueno, balagunok, gure txerriankak hemen egozten, ikusi duzu, ardo txuria hor lurrutzen izan dugu, gero urarekin busti dugu, tapa jarriko dugu, eta honek pare bat ordu gutxienez beharko ditu hemen egozten. Lapiko azkarrean esan dakoa, 40 minutuan eginda izango genituen. Eta gero hemen, piper txorixeroak, ja ura irakiten hasiko da, baina bueno, erakutziko izuen nola inbardan, irakiten hasten danean, hartzen dugu, ura kendu, berriro barrura, eta berriro urrotza, eta hau 4 aldi izango du, beste irakinaldi bat, kendu ura, irakiten, eta horrela 4 aldiz, eta prest izango ditugu, eta gero etorriko gara, gure kipula ondo erregosita dagoenean, eta gure txerriankak egosita daudenean, bueltan gara. Bueno, galdu inaz ja, 42, 3 42, baina bueno, hemen ari naiz, hauek, atara, bero daudenean itxoin pixka, baina beroan in behar da, hotzean ezin da, ze bestela ezingo itxuzue azurrak kendu, eta hemen banaka hartu, eta ezur guztiak kentzen joango gara, eta aldan enean mantenduz bere forma. Hemen beste behin nuen errezeta bat egin alduzue, onjo batzuk salteatu, erdian sartu, hemen onjo batzuk, bildu honekin, eta horako txorixo batein, eta horrekin onjoakin, foa pixka batekin, eta plantxan egiten duzu, ostutzen denean gogortuta geratzen da, eta horrekin izaten gozan, 2.0. Bestaldetik hor, piper txorixeroak sartu ditut, behin hidratatuta daudela, hemen kipula gorri inda geratu zaigu, eta hemen egosketako salda pixka bota diot, eta hori gero birrinduko dut. Oinengo ditu dana, irinetik garratzatik pasatu, eta oli hontan fregitu. Zigor, badakizu aurreko igandian, udan sartu ginala, ezta? Udaberrialekoa pasazion udari, horrek esan nahi du, bertan 21 izan zala egunik luzeena. Eguzki ordu gehien izan zuen eguna, beraz, aldiz, gau motzena izan zen ere, eta atzo, San Juan bezperan, Euskal Herriko herri pilo batetan, San Juan suak piztu dituzten, ezta? Itzein gendun, Tolosan ere piztu ziren, eta hor badaukagu guk ohitura bat, gure familiak, Gorrotxategi familia, ez da zenbat urte da matzagun, non Tolosako alkateari urtero, San Juan suan, oparitzen diogu larrosa bat. Eta orduan, joten da alkatea San Juan suara, eta suta botatzen du
lehengo urteko arroza. Orduan, Arroza arroza mantentzen du, bai, bere bulegoan edo urte guztian zehar, eta egiten duna da, egun horretan, zarra, edo lehengo urtekoa, bota zutara, eta jasotzen du berria. Oitu, zeitura? Eta igual 50 urte ohitura horrekin, eta beti alkatea juten da, zutara botatzen du arroza hori, eta hori, gaitz guztiak edo hortxe dijoaz pixka bat representatuta, edo, gaitz guztiak eliminatzen direla, eta geratzen garela gauza honekin. Eta altura horiek mantentzen dira, Tolosan, San Jantzua ere asko ospatzen da, aste guztian badago hor kriston giroa, ze kuadrilla eguna egiten da, San Jantzua egiten da, gero gaurko egunean, 24ean, alarde eguna izaten da, eta hor, soziedade gastronomiko guztiak taldeak sortzen dira, eskopetero taldeak sortzen dira, eta goizeko 8 atxaldeko 5 arte, hortxe goaz eskopetarekin soinua egiten, egun guztian zehar, bai? Nik daukadana oroitzapena holan satisfazio handina eman zidana San Juanzuak da, 8. ez duzu 8. maila zertzen da hori ezagutu, baina hau da, ikastola bukatu nuenen 8. mailan ikastolako apunte guztiak eta San Juanzura botan nituen. Eta hori izan zen momentu bat esan, ze ondo geratu naizen, eta ez ditut faltan bota, egia esan, gero, hosteleitza ikasten nueneko karpeta berdina badaukat, garaiaietako errezetakin da oraindik badaukat, gehiago esango dizuet, horko errezetan bat ere txorienen uste dut erabili duela, baina ikastola sasoikoak eta institutokoak horrek ez ditu gorde. Horrek ez ditu gorde batez. Zu bezala genitzen, eta ikastola eta horrela bukatunean nik ere esaten du da. Dana suta botako, eta gero ama etortzen zita egiten da. Ez bota ezer, hoi igual anaiantzako zega, gu hiru anaia eta horrek igual anaiantzako balioko dut, baina ama, dana apuntauta daude, dana inda daude, baina betak izan diten, ez bota, liburok zutara ez bota, hoi beti mantendu behar dira, bale. Gure etxean egiten zan hori arropakin. Arroparekin. Hau da, nea naia zarrena da, berak arropa berria dana. Karo, gero horrek 3 urtetara dena niretzako, hau da, ja erdi sulatuta, nik partxeak eta dena bukatzen jartzen izkion, eta ero kontua zan, 3. neska zala, ari ere dena berria. Orduan, hau da, labur bilduz, zeinek erabili du dena zarra eta sulatua? Nik. Ni justo ni erdikoa naiz, eta gure kasuan 3 anai gea, eta aia da arropa ere batetik bestera pasatzen joan direla, eta zarretikan txikinera pasada, eta 8 urte eramaten dira. Ni eramaten naiz 3 anai zarrarekin, eta 5 txikiarekin. Eta anai zarrak erabilitako arropa, txikiak ere erabilizan du. Eta beti beak eixatzen zan, ni beti arropa ja erabilitako nik azagatik nioiz berria, baina anai agazkenen, Baina orain di fase batean okerra odala. Hau da, nire seme alabe nire arropa erabiltzen dute. Eta gehiago esango izu, nire seme zarrenari nire arropak ez dio balio. Txiki geratzen zaio. Okerrago izan liteke, dala zuk erabiltzea zure semean arropa. Eta hori gertatzen da. Ekiren sudaera, nire eki 11 urte dauzkan semearen sudaera, nahiko justu, baina sartzen dut. Termika moduan. Gotzaiten zuenean ez da, noiz izan. Atzalde baten ero, indala hartu, iluntzen da, jertzia behar zu, eta nik ez tekote, korrikata ari izan da, kare jertzia. Hala, estilizatuta, baina semian jertzia jarri nun, eta, zingo du, gauza di modun, eure goraka eta guperaka, eta bizitza hola da, txerriankak eta frigitzea txarrena hori da, salto pila bat iten dut. Pixka bat, kontu zibili behar da. Atarengo ditu ja. Laterak, oso ondo. Eta ingo duana, jongo naiz berritzen saltza. Oso ondo. Dizute zertan irabazten, baina justo gaur goizean etorri zait zigor eta asteburuan apostu bat izan dut eta horrela eta ezin irabazi. Detaile batzuk inok ez dituela asteburu oso urti da. Inok ez du jakin nahi hori. Ez zai importa hori. Baina, apostu batian 150 hori da. Batek irazti eta beste kaldu ingo du. Bueno. Bello, ekusten du, zei gai gai duela urte askotako zigorrek eluk esango ez da? Saltza birrindu ingo dut, zarata atara behar du, gero iragazi eta gero hobeko sartu, eta bere segituan gatoz. Eskerrik asko esateren launa.
Ze distira dauken. Da, pasada, saltza nola geratzen dan, txerriankan ur pixka botata, ze dirdira ze polita geratu dan, eta hemen, lehen esan dizuena, garrantzitsua da, azalak erabiltzen baituzu azalekin, gero, hau dana iragazi ondo. Finetik, ze bestela, hemen azal guzti hauek, hauan ibiliko genioz gaur jaten. Eta horrelakorik ez dugu nahi. Beste zer gabe, hemen daukazu gure gaurko lehen errezeta. Txerriankak Bizkaitarrera. Gaur, bai. A ber, eman, gaurre gaina gero patata tortilla eta dana daukago, gaur, hemen, bai. Gaurre estra, beti bezala, lehen janaria gutxi izaten dugu. Egarri izkiute bai gauzak, etxetik. Desegin iten da. Ez urrat, hogeita zortzigarrena. Ez. Ez dauka. Bikaina dau. Dana. Tekstura aldetikan, desegin egiten da, mamitxua. Bizkaitarre saltxak ere bai, kriston zapora duke, kriston intentsitatea. Eta, nahi ez zaio zer falta. Bueno, bigarren platera, hori zure eskusten dut. Ea, behira nola di joan, itxo inor. Tipula zartagi batean olio pixka batekin sueztitu. Sagarra laukitxoetan moztu eta gehitu, eta 5 minutuz kozinatu. Azalik gabeko odolki xeatua gehitu, filorea laukitan moztu, betegarri pixka bat erdian jarri eta poltsa eran itxe. Irabiatutako arrautzarekin margotu. 180 gradutan 15 minutuz laberatu, gorritu arte eta honegin. Ikusi ezu, sagarra eta odolkia iruditzen zait dala beti, kombinazio ezin hobea. Eta egia esan, boltxatxo batzuk jangarriak direnak egiten balin baditugu, gainera labean kurruskari geratuko direnak, oraindik eta hobeak. Nik ja tipula erregosita ekarri dut eta sueztituta ekarri dut, ze horrekin denbora aurreratzen dut. Ordu ningo detena izango da, tipula bertara, zuek etxean inberrezuena da hori, txikitu eta sutan poliki pixka bat kozinatu, eta orain ningo detena izango da, sagar bati, nahi gustatzen zaitenak izaten dira, horrelako, Gran Smith pixka bat azidoak direnak eta horrela, ze ikutsu berezia ematen dio, nik ingo diotena, azala kendu, laukitan moztu, zatitu, eta gure tipularekin erregosi, ondoren ja odolkiarekin jarraituko dut. Nik uste kombinazio txorienen ja behin egin dugula, inditugu kaneloiak honekin, indugu lasaina antzeko bat indugu. Bai, eta nik uste zuetako askok froga hau induzuela, eta oso ondo geratzen den zerbait da. Gainera, hemen odolkiei fama txarra daukate, eta nik horatzen naiz duela urte batzuk, aterazala erresuma batuko aldizkari batean, da atzo bilatzen ibili nintzen, holako artikuluan duen agertzen zen, odolkia superelikagai bat bezalako azala, ez? Aipatzen zuela, superelikagaia dela, eta atzo interneten sartu nintzen, nahi eta informazio hori behi haber nun ze aldizkaritan zen, eta nahi eta idatzen nuen, odolkiak superelikagaiak. Ez da izan bat artikula aurkitu nintzuen, hori eropitako bat, superelikagai bat da, izan aldala, badala, ero norbaitek artikulu bat ateratzen du, eta munduaren beste puntan aurkitzen dute hori, iten dute hartu, kopiatu, itxatzi, eta gero, beraien hizkuntzan jarri, eta berdina. Ez dakit gero, zientifikoki ere, beraiek gero, Kolombiako artikulu bat ere aurkitu nuen, eta han berdina esaten zuen, burnia dauka, fosforoa dauka, B taldeko hainbat eta hainbat vitamina dauzka, orduan, nutrizionalki esan da, oso interesgarria dela. Arrozana izaten bada, hidratuak ematen dizkigu, eta gero, gantza daukala, eta kolesterola daukala, baina neurrian janda da, inungo arriskurik ez daukana, eta odolki bat ere egia da, ez dala berdina. Odolki bat hartu eta egosita, hartu egosi, eta ero jatea, ero frigituta jatia, eta, hor beti kaloria igoera bat egoten da, baina bestela, interesgarria dan zerbait, eta, gure harakinak eta izaten dutena, baina gurean hemen porruarekin da, tipularekin da indakoa paraskipila bat dauka, ez dauka, kontra ezer. Nik usten dut hori, azkenen batek ateratzen du notizia,
eta beste guztiak notizia hori irakurri, eta beraien erara moldatzen dutela pixka bat, edo berriazten dituztela eta horrela, baina behin batek atera ondoren, gero beste guztiak datoz atzetik han. Bai. Bueno, hau aipatuta, eta munduko kontuak eta, gaur aldizka, hau kontatu inbardu, ze gero agian denbora gabe behatuko naiz, eta ez dute aipatu gabe utzi. Orantza, ama orea, ama orea, hainbat eta hainbat okinetari dira, ez beraien ogiak egiten, ama orearekin, orantzarekin, eta esate dute, gure orantzak dauzka 200 urte, ez da izan belaun alditan, orantza azkenean da jaten ematen diozu, da nahasketa bat, ura eta irina besterik ez dauka, horrek fermentatu egiten du, eta gero, erabiltzen duzu ogie egiteko horrekin, eta horrek azido puntua badauka, ogi horri nortasuna ematen dio, eta gero, egiten duzuna, okinak egiten dutena da, hartzen dute orantza horretako pixka bat, eguneko ogi orea egiteko, eta gero, irina eta ura bota ematen diote, hau da, jaten ematen diote, eta uzten dute, eta urrengunerako gehiago dako dute, eta horrela gehiago eta gehiago. Bueno, Estokolmoko aeroportuan, eta Estokolmoko hainbat aninguruko hainbat okindegitan, antza etxean jendeak ohitura dauka ogia egiteko. Baina, ogia gaina ama orearekin, eta zer gertatzen da, oporretan ezin zara, hau txakurro bat izatea bezala da, o katu bat izatea bezala. Ezin zara inora jun, ze jaten eman behar diozu, eraten eman behar diozu, eta egun batzuk irauten ditu oskailuan, baina astebete ero bi astetarako joaten bazara, janaria. Bueno, balasai. Zer gertatzen da? Hotela jarri diote. Hau da, bai. Pertsona bat, benetan. Estokolmoko aeroportuan, zuk hartzen duzu zure ama orea, zure poto eramaten duzuan, uzten duzuan, astebete 12 euro dira, uzten duzuan, eta beraiek egunero ematen diote, irin pixka bat, eta ura, eta gainera jakin dezala hori, bakarrik dela irina eta ura. Jatez ematea da hori, irina eta ura. Baina gero hori azten doa, eta gero hori, gaina, ez, erabilin behar dute. Orduen erabiliko dute beraien ogia egiteko, hau da. Izango dute beste etxe batetako orantza, eta gaina esaten dizute, eta ze irinekin egitea nahi duzun, eta bueno, galdetzen zioten, hone jabeari, eta ze jente etortzen zaizuen, frikiak. Bai, seguraz. Horrela, frikiak. Eta gehiago esango izu, frikiena bat tipa bat izan zen, ekarri ziola hau, eta esan zion, ekarri aldizuet orantza, eta nire zenarra argaldu dadin. Hor utzi zioten. Horrela utzi zioten, bota zioten, eta horrelako jentea juten dela, baina badagoela, ari dago frikiak zirela. Baina zentzua badauka, eta egia da, hasi zirela, holako, okindegi bat hasi zela honekin, eta irekidan zerbait dala, eta agian zuetako norbaitek egin du hori, hartu, eta esan, agian okindegi bat ere ez duzu eraman, baina zuen gurasoen etxera, eta esan bitu, ama, honi inbar diozuna da, eta honi inbar diozuna, egunero, jaten eman, pare bakoia dakala irin gehitu, ur pixka bat, eta tak, hor bizirik, hor burbuiak egon behar dira. Eta hori eskatu diozue, hortik, hotel bat jartzera... Igual gehiagi ez da. Oso frekia. Nahiko. Bueno, ni bitartean hemen errezetarekin jarraituko dut, nik hemen egingo dutena izan da. Zartagian daukat, odolkia, sagarrak, nire tipula suestituta, eta hemen egingo dutena da filoria, zati bat hartuko dut, gurina igurtziko diot ondo, vale? Gero beste bat jarriko diot gainean, zauek dia xaflak bezala xe, vale? Orduan bata bestearen gainean jarriko diot, pixka bat gehiago igurtziko diot, eta betegarria gainean jarriko diot. Eta ondoren beste xaflaren bitartez, ingo detena da itxi, labeko erretilu batean jarri, laberatu, arrautzarekin igurtzi gainetikan, eta listo. Honek ez daga inungo misteriorik. Guk, ostelaitza eskolan egiten nituen poltsatxoak horrela hartzen genuen, horako lauki handi bat, erdian nek genuen betegarria, gero hartu horrela itxi, eta laberatu iten baduzu, ero nahi izan ezkero oliotan frigitu, ero airfryerrean sartzen baduzu, ateratzen duzuenean, kurruskari ateratzen zaizue, kanpokoa, eta barruan betegarria dauka, eta holan pikoteorako ero zerbait holan interesgarria dana, eta hor agian sapore hori gero hor burmuinen geratzen zaizue betirako, eta horrek oroitzen dizue, zuen bizitzako momentu zoragarrietako. Ze urdaiak oroimena dauka. Zuri hori zaizu gertatu dira?
Igual jaten dezu eta duela ja ez dakiz zenbat denbora atzera botatzen. Konektatuta daude buruarekin. Eta hor demostratuta dago, nik, beto, Maria gaietak, esnetan bustita, ero jaten baitut, txikitara eramaten dago. Nire horreitzapena hori gertatu izan zain niri. Baina, momentu batekin lotzen da, eta hor bada, urdaia eta gustara dauenean hor dopamina eta sortzen du, gustoko jakiak etartzen dituenek, eta zema jente dago, ez? Buruarekin ze ikusia daukan jakin dezazuen urdaiak, urduri daudenean, ero ez dakit, zer ematen dio jendeari, jategatik. Eta ze eskatzen dizu janaria gaina, ze janari mota eskatzen dizkizu. Holan gaziak, gauzak osoak, biziak, holan direnak, horrek aktibatu egiten dute gure urdai esteak eta horrek esan dago dopamina sortzen du eta ongizate sentsazio ekartzen digu, ez? Orduan, badago jende bat, hori momentu txar bat pasatzen nahi da eta oskailuan dagoen guztia eta igual kiloak hartzen ditu eta pixat horti doan kontua da. Eta hori, hori norri izan zen, Andonin Luis artikulu batean irratian hitz egin zuen, nola kontatzen zuen, bere amak Franco garaian eta gose handia pasazuela, eta ez da izan, eta horren inguruko historiak eta kontatzen zituen, oso interesgarria, eta, hor, badaukala bere zer ikusia, ez? Zior, iruditzen balen bat zaizu, nahi utziko didazu hausek arrautzarekin igurtzen, gero, labera sartuko ditut, 180 graduetara, eta 10-15 minututara ateako ditugu, ikusiko dituzu nola geratzen diren kurruskari, eta ez dina hobeak. Ikusten duzue, bai, krus dagoela, labetikan atera berri, baina platerean jarri horretik izan dugu ideiatxo bikaina, bizkaitar saltxa pixka bat jarriko diot plateraren beko aldean. Holkiekin ere bizkaitar saltza oso ondo. Tomate saltzarekin ere, hor ere tomate saltza ondo doa. Eta bizkaitar saltza tomatearekin egiten bali baduzu ere, goxua geratzen da. Naiz eta zigor, ez da oso ados. Baina beste gauza bada, ez da bizkaitar saltza. Orduan da bizkaitar saltza faltsua. Gauzak argitu imarri. Vale, ze paella bezalaxe, arroza gauzekin. Gauzekin edo ez gauzekin, hemen txenire gaurko platera, odolkia sagarrekin egindako poltsatxo jangarriak. Bueno, ikusten dut, Hau sarrera moduan? Bai, aperitibo moduan edo... Bikaina. Elikagai honak erabiltzen bali madikezu, osagai honak, gauza gutxirekin. Dau. Labetik atea berri. Bero, ez da? Piskat. Bueno, a ber, denboraldia bukatzen nahi gara, baina oitura zarrak ez ditu galduko. Orduan. Tradizioak mantendu egin behar dira, eta gehiago, asteazkenak badira. Hori da. Bueno, lagunok. Mila esker. Biarrez eta gozo ikasi dituzue, gu bihar hemen izango gara, osteguna, eta azken aurreko eguna, ez dutzik egin. Zuzan, eskarrik asko, agur.